Bideo honetan ikusiko dugu dauden aukera batzuk mezuekin mezuak kudeatzeko edo. Sakatzen badugu mezu baten gainean, hemen baditugu aukera batzuk ikusiko ditugu, baina hemen dago beste bat importantea dena. 3 puntu hauetan sakatzen badugu, zabalduko da menu bat, eta menu honetan baditugu aukera batzuk egiteko. Erantzutea, bilbidaltzea, iragazki honelako mezuak, lehen egin dugun moduan iragazkiak sortzen, inprimatu, gehitu kontaktuen zerrendan, ezabatu mezua, blokeatu ikasle 02, salatu spama dela, salatu phishing mezua dela, erakutsi jatorrizkoa, itzuli mezua, bidali digunari, deskargatu mezua, edo markatu irakorri gabeko gisa. Gutxitan behar bada erabiltzen ditugu aukera hauek, baina batzuk oso aproposak izan aldira, adibidez, blokeatzearena, salatzea spama dela, inprimatzea eta bar. Beste goiko menuan, batzuk errepikatu egingo dira, baina mine egin alduguna da artxibatu mezu hori, berriro salatu spama dela, ezabatu, markatu irakorri gabeko gisa, kendu sarrera ontzitik aldi baterako, sakatzen badugu emango digu aukera, ezabatzeko guk nahi dugun egunean. Eraman ona eta eraman aldugu bai etiketa batetara edo bai talde batetara, eta hemen berdin etiketak jarri. 3 puntuetan berriro agertzen dira batzuk, markatu irakurri gabeko gisa, gehitu izarra, sortu gertaera eta barrekoak. Ikusiko dugu baitare ezarpenak. Pizka bat bilpasatzeko orokorrean Gmailek dituen ezarpenak. Ezarpenetan sakatzen badugu eta berriro ezarpenetan hemen ikusia izango ditugu ezarpen guztiak. Pilo bat dago, baina batez ere interesatzen zaizkigun batzuk. Adibidez hemen lehenengoa hizkuntza. Zein hizkuntzatan nahi dugun ikusi Gmaila. Zenbat mezu nahi dugun horri bakoitzean. Hemen, por defecto beti 50 agertzen dira, horri bakoitzean 50 mezu izango ditugu. Desegin bidaltzea importantea batzuetan okertzen gara, eta bidaltzen dugu mezu bat eta gero damutu. Dagoen moduan 5 segundu daukagu bakarrik ezabatzeko. Hori da, behan agertzen den barra, mezu bat bidaltzean, desegiteko momentu batean. Komeni da jartzea aldugun gehiena, 30 segundu. Denbora izateko, damutzen bagara bidaltzeaz, ez bidaltzeko. Jaizten bagara pizka bat gehiago, hemen testu estilo lehenetxia. Zein testu mota agertuko da zure mezuetan. Hemendik aldatu aldutu duzu tamaina, letra mota eta horrelakoa. Jarraitzen bagara berantza, aurkituko dugu beste baten bat. Sinadura. Hemen sinadurarik ez jartzen du por defecto, jartzen badugu nahi dugula sinadura bat, egin behar duguna da bakarrik idatzi gure izena jarri horrelakorik, eta irudi bat gehitu aldugu. Gure perfilaren irudia edo gehitu aldugu sinaduran. Sinadura gertuko da noski, mezu guztietan. Eta oraindik pizka bat beherago, badaukagu beste aukera bat, behar bada gutxitan erabiliko duguna, baina posiblea dena erabiltzea. Aktibatu erantzun automatikoa. Baldin badaukagu, edo baldin bagaude oporretan, jarri aldugu. Oporretan gaude, eta orduan zuzen bueltatuko dio mezu bat informazio horrekin. Etiketak ikusi ditugu ja, nola eskultatu erakutsi eta bar. Sarrera ontzia konfiguratu aldugu nahi dugun ordenean, lehenetxia da dataren arabera ordenaturik mezuak, baina ordenatu ditugu garrantzitsuak aurrera, irakurri gabeak aurrera, izardunak aurrena eta aipagarrienak sarrera ontzian. Iragazkiak ikusi ditugu nola egin. Eta hemen
agertuko dira, blokeatuta dauden erabiltzaileak edo. Lehen ikusi dugu nola blokeatu mezutik bertatik. Eta hori dira importanteenak. Kontutan hartu behar ditugun ezarpen importanteenak.